Egunon Bogota! Kaixo, gu Gorka Naroa eta ni Beñatea, EHko ikaslea eta aurten Kolonbian gaude, Gaztenpatiako proiektun parte hartzen, zehazki Ibagen. Gure kasuan, kirolzientzietako ikaslea garenez, hainbat eskoletan jarduerak egingo ditugu eta baita ere beste hiriko zonaldeetan kirola eta osasuna sustatzen saiatuko gara. Eta ni ingurumen zientzialari izan da, arituko naiz beraiekin La Martinika eremuan, bertan pizka bateko turismoa sustatzen eta baita bertako akueduktuen eraikuntzan eta sentsibilizazio lanetan laguntzen. Beraz, hauek dira gure helburuak eta ea 2 hilabete hauetan gure lanak eta helburu guztiak lortzen ditugu. Orain arte bakarrik egon gara azkenetan kulturan murgiltzen, gastronomia pizkat gaztatzen. Eta auzolanean ere parte hartu dugu.